Donostian jaioa gaztetxoa zela kutsatu zion Solerri bere amak makillajerako zaletasuna. Donostian bertan hasi zituen estetika ikasketak eta Madrilen jarraitu zuen makillaje profesionala ikasten Juan Pedro Hernández irakasle zuela. Me contó Sumer hace poco que le hicieron un análisis de sangre y dio JB positivo. 1984an Alfredo Landak bultzatuta, José Luis Garciaren sesión continua filmean Romana González makillatzailearen laguntzaile izan zen. Geroago, zinemarako makillajean espezializatu zen Parisen eta profesionalki ETB-ko estudioetan eman zituen lehen pausuak. Para no tener nunca que terminar. 1986 urte inguruan hasi zen ETB-k ekoitzitako lehen filmetan lanean. 16ean Aidanez, 100 metro eta Zergatik Panpox pelikuletan besteak beste. Tira. Tira bihotza. 1989an lehenengoz Euskal Herritik kanpo egindako film batean parte hartu zuen. Felipe Vegaren El mejor de los tiempos. Espainiara salto eginda munduko herrialde askorekin eginiko ekoizpenetan aritu da lanean. Goia sarietarako hainbat izendapen ere jaso ditu film hauetan egindako lanagatik. Atxero Mañasen Noviembre, Joaquin Oristeien Inconscientes, Iziar Boiainen También la lluvia eta Andrucha Waddingtonen Lope. 2012an Goia saria eman zioten Pedro Almodóvarren La piel que habito filmarekin.